Biderketei sarrera. Ikasleak taldeka jartzen ditu. Ikasle bakoitzari letra bat emanez. Bost buruketa desberdin aurkezten dizkiet. Adibidez, labur daude, zenbat bota dituzte, edo zazpi ikasle bakoitzak hiru kromo ekarri ditu, zenbat kromo dituzten, guztira, horrelako antzekoak. Eta bakoitzak bere buruketa ebazten du. Ebaztu ondoren, erantzunak aurkezten dituzte. Batzuk, batuketa moduan. Besteak aldiz, biderketa moduan. Aztertu ondoren, beraiek, biderketa batuketa simplifikatzekoa dela ondorioztatzen dute. Aborrela, taulekin hasiko gara. Taulak osatzeko, hiru paper zati handi ematen dizkiet. Batean, botak dituen pertsona bat itxasten dut. Eta esaten diet, hasteko taula osatzen. Zero pertsona balin badaude, zenbat bota egongo dira, pertsona bat balin badago zenbat bota, bi, hiru, horrela, 12 pertsona osatu bitarte. Beste papelean aldiz, gela baten marrazkia jartzen dut. Eta bertan, 20 pertsona daudela, ikasle daudela, adierazten diet. Berdin osatu behar dute. Zero gela balin badaude, gela bat, bi gela, hiru gela, 12 gela bitarte, zenbat ikasle egongo diren jakiteko. Azkenik, itsasontzi bat itxasten diet beste paperean. Itsasontzi hortan, 200 pertsona sartzen dira. Zero itsasontzi daude, 12 itsasontzi bitarte. Osatuko dugu. Osatzeko, txotxak, regletak, 10-eko oinarriko materiala, zenbakiak erabiltzen dituzte. 6-2, 12 da, 6-40, 120 da, Eta hori da, 100-eko kopurua.